Kaixo, nere supertxiki eta superfamilia, zemu zaudete. Gaurkoan, zorionak eman nahi dizkizuet eta eskertu lan handia egin duzuen familiei, zuen seme-alabak lehentasuna izatea lortu dezutenak. Askotan, gure seme edo alaba sufritzen ikusten dugunean guk ere sufritzen dugu. Baina, sofan egoten eta kezkatzen ez dugu ez ere egiten. Orduan, nere lana zein da, zuei erramienta erresa eta praktikoak ematea urrengo kurtsoan baita ere primeran aritzeko eta zuen seme-alabaren bizitza hobetzeko. Beraz, etor zaitezte, irailaren 9 dudan doako tailerrera arratsaldeko 6 online izango da, eta hor, azalduko dizuet zer egingo dugun kurtsoan zehar. Gurasoak oso kezkatuak egon zehazte aurtengo kurtsoan, edo hala kontatu diazute behintzat, ansietatearen puntuekin, zuen seme-alabekin esan nahi dut, autoestima gaiarekin, harremanak, erabetasuna, pantailak, perfekzionismoa, hori guztia eta gehiago, zuen eskura jarriko dut pentsamendu eta emozioaren kudeaketa ardatz hartuta. Ez eduki zalantzarik pena merezi dula. Idatzi zadazu eta parte hartu iraila 9ko doako tailerrean. Hor enteratuko zea zer den honena.